Gaurkoan, animazioa lantzen ikasiko dugu, stop motion teknika zehazki. Horretarako, material nahiko arruntak erabiliko ditugu. Plastilina, edozein kolore, edozein marka, gustoko duzuena. Eta tablet edo mugikorrak bat. Guk kasu honetan tableta erabiliko dugu, eskura dugula, baina hori, mugikorrak zein tabletak balio du, eta Stop Motion Studio izeneko aplikazioa erabiliko dugu. Horretaz gain, ondo edo maitxukun bat beharko dugu ongi argiztaturikoa. Eskuak zikintzeko gogoa dugunez, plastilinarekin hasiko gara. Plastilina hasieran pixkat bigundu beharko dugu, eta behin bigunduta, pertsonaiari, kasu honetan zilindroari, forma emango diogu. Gaurko ariketarako egingo dugu zilindro animatu bat. Horretarako, ikusten duzute bezala, mailaren kontra zilindro forma ematea nahiko erresa da, eta pazientzi pixka batekin zilindro erregular forma emango diogu. Alik eta txukunen egiten badugu, ba, hobeto. Horren ondoren, ikustu zuten bezala, beste zilindro bat egingo dugu, lehenengoaren anai bikia edo aizpa bikia izango dena. Alik eta berdintxuenak egingo ditugu. Behin pertsonaiak edo zilindroak pes ditugunean, filmatzen hasiko gara. Filmatzen hasteko, tableta edo mugikorra dagokion tokien jarriko dugu. Horretarako, euskarri bat sortuko dugu. Egin daiteken euskarri mota merkeena, plastilina erabiltzea da. Aldugun neurrian, arkitasun naturala ekiditen badugu, hobeto. Pentsatuko dugu, pertsonaiaren edo zilindroaren ibilbidea. Kalkulatuko dugu, enkuadraren ezkerraldetikan, eskubirantz mugituko dela eta ea mugimendu osoa bertan sartuko den. Eta ikustu zute egingo duen ibilbidea. Eta zilindro bakarra mugitu behar baldin bada, zertarako egin ditugu bi. Kontua da, zilindro bat mugitzerakoan plastilinezkoa denez, hautsi egingo dela. Plastilinak bere mugak dauzka eta hautsi egiten da. Orduan egingo duguna da, fotograma jakin batzuentzako zilindro bat doblaturik utzi, eta beste zilindro zuzena orokorrean horrekin egingo dugu animazioa. Horrengoen bai, bi pertsonaiak preste edukita, animatzen hasiko gara. Animazioa lantzerakoan, askotan gertatzen da akzioa oso goiz hasten dela. Hori ekiditeko, egingo duguna da, hor dagoen botoi erraldoi gorri horreri, 8 bat aldiz emango diogu. Botoia klikatzen dugun bakoitzean, irudi bat hartzen dugu, irudi edo fotograma bat. Horrela, ulertuko dugu zilindro estatiko bat dela. Honen ondoren, ikusten dugu programa honen abantaila handiena dela ezkerrean dagoen erramienta. Ezkerreko erramienta horrekin, kontrolatzen dugu gardentasuna oraingo irudia eta aurrekoaren artean. Horrela, badakigu zerrari garen mugitzen eta zenbateari garen mugitzen. Hau da, irudi batetik bestera dagoen desberdintasuna argi eta garbi erakusten digu. Irudi batetik bestera dagoen desberdintasuna txikia denean, pertsonaiak edo objektuak motel mugitzen dira. Irudi batetik bestera desberdintasuna handia dagoenean, pertsonaiak edo objektuak azkar mugituko dira. Eta etengabe horrekin jolastu behar dugu. Lehenek eta behin, zilindroak indar hartuko du atzeruntz. Oneri antizipazioa deitzen zaio. Pertsonai batek mugimendu bat egin behar duenean, normalean, mugimendu horren aurretikan beste mugimendu txiki bat egiten du. Kontrako norabidean. Pertsonaia kontrako alderantz joango da, hau da, aurreruntz joango da, azkarrago, bai, poliki hasiko da, eta abiadura hartzen joango da. Hau da, hasieran irudi batetik bestera dagoen desberdintasuna ez da hain handia izango, baina gero handixeago izango da. Zilindroa tolestu joango gara, baina lurrera hurbiltzen ari denean ordezkatuko dugu okertutako zilindroarekin. Bai, ikusten duzuten bezala, toki berean kokatu dezakegu gardentasun oneri esker. Orduan, kontuz trukatu eta ikusten duzute badirudi zilindro berbera dela, bai? Naiz eta beste objektua izan.
zilindroaren bi puntak lurrean daudenean, hor bertan, bi fotograma edo irudi hartuko ditugu, mugimenduaren indarra azpimarratzeko. Gogoratu behar dugu, ez ozen momentutan, animazioa ikusi dezakegula. Egiten ari garena errepasatu dezakegula. Horretarako, ezkerreko gartzeatasuna beraino edo goraino duko dugu, eta play botoiari sakatuko diogu. Play ematerakoan, orain arte atera ditugun argazkiek bizitza hartuko dute. Aplikazioaren ezarpen botoiarekin, animazioaren abiadura kontrolatu dezakegu. Segundu bakoitzean, zenbat irudi ikusten dugun neurtu dezakegu. Gerota irudi gehiago jarri, gerota azkarrago joango da, gerota irudi gutxiago jarri segunduko, gerota motelago joango da. Pertsonaiak salto bat edo pausu bat egin ondoren, bigarren pausuarekin jarraituko dugu. Oraingoan, bigarren pausua amaitzen duenean, zuzenean pertsonaia zutikan jarri beharrean, goma efektua emateko, atzerantz mugituko da apur bat eta horrela mugimendua atxekinagoa izango da. Behin pertsonaiaren animazioa bugatuta, hasieran bezala, berriro ere, 8-7 fotograma hartuko ditugu pertsonaia geldirikan dagoela ulertzeko. Orain, animazioa amaituta dugu. Hemendikan ateratzeko, esportatu egin beharko dugu. Esportatzeko, ediziotikan aterako gara, botoi honekin, izen aldatuko diogu proiektuari. Behin izen aldatuta, goian eskubian dagoen botoia zapalduko dugu, honen ondoren gure proiektua aukeratuko dugu, eta hiru puntutxoak dazkan logoa zapalduko dugu. Esportar pelikula zapaldu ondoren, guardar como. Eta aplikazioak filma prestatzen duenean, berriro ere gordetzeko aukera azalduko zaigu. Eta animazioa bukatuta izango dugu. Animazioa prest dugu lagun zein familiari bidaltzeko. Mila esker eta aurren arte.